Zatiki algebraikoen arteko zatiketak ebazteko, zenbakizko zatikien arteko zatiketak kalkulatzeko erabiltzen dugun metodo bera aplikatuko dugu. Esaterako, 8 isa, zati isa gehi bat. Zatiki hori, zati 2 isa gehi bat karratura ebazteko, biderketa gurutzatu bat egingo dugu. Hau da, zenbakitzaile hau bider izendatzaile hau zatiduraren zenbakitzailean idatziko dugu. Eta izendatzaile hau bider zenbakitzaile hau zatiduraren izendatzailean idatziko dugu. Ba ez bada, gezi batzuk margotuko ditut. Goazen orain, kalkuluak egitera, edo gutxienez, biderketa hori adieraztera. 8 isa bider isa gehi bat karratu. Zati, isa gehi bat bider 2 isa izendatzailean. Isa gehi bat bider 2 isa. Beti bezala, aldez aurretik, kalkulo horiek egin baino lehenago, simplifikatzen saiatuko gara. Horretarako, bertan ditugun polinomioak edo faktoreak guztiz faktorizatuko ditugu. 8 hau berreketa eran jarri daiteke 2 berriru, edo 2 bider 2 bider 2. Bestetik isa, eta bestetik isa gehi bat faktore hau karratura dago. Bueno, jarriko dugu biderketa eran, argiago ikusteko. Izendatzailean, isa gehi bat daukagu, 2 eta isa. Goazen orain, simplifikatzera. Hemengo isa hau, hemengo isa honekin ezabatuko dugu. Hemengo parentesi hau, parentesi honekin. Eta horrelako hemengo biko bat, biko honekin. Beraz, hemengo biko hau, desagertu egingo da eta 2 berbi geldituko da. Emaitza beraz, 2 berbi, 4 jarri dezakegu, bider isa gehi bat, eta izendatzailean, den ezabatu dugunez, bat jarri dezakegu, bat edo ezerrez, hau da, 4 bider isa, 4 isa, eta 4 bider bat, 4. Hau izango litzateke, zatiketa honen zatidura. Orain zuen kontura, ondorengo zatiketa hau. Kontuan izan, aldez aurretik simplifikatzea komeni dela.